Baina berez jokabideaz damu balitz bezala berehala atea berriro zabaldu eta oinien puntetan sartu zen larri gaixo dagoen norbaitegana edo arrots batengana balioa bezala. Gregorrek burua sofaren etxeraino bultzatu eta arrebari begira zegoen. Jabetuko ote zen bere hartan utzi zuelaz esnea ez goze faltagerengatik, eta ekarriko ote zion janari egokiagoren bat, arrebak bere gabuz egiten ez bazuen nahiago zuen gozeak egon hori adierazi baino naiz eta sekulako gogoa zeukan sofaren azpitik airean irten eta bere burua arrebaren oinetara botatzeko, jateko zerbait oinaren eske. Nolanahi ere, arrebak berehala erreparatu zion katilu esneari. Inguruan zipristin batzuk baino ez zeuden, bai eta harritu ere. Ura hartu eskuekin ez baizik zapi batekin eta kanpora eraman zuen. Gregor, jakin minez, zegoen zer ekarriko ote zuen haren ordez, eta denetarik bururatu zitzaion, baina sekula ezingo zion igarri arrebak onbeharrez egin zuenari. Zer gustatzen zitzaion probatzeko egunkari zahar batean zabalduta ekarri zion aukera. Barazki zahar, erdi ustelduak. Bezperako afariko ezurrak gogortutako saltza zuri batean, mahaspasa eta almendra pare bat. Gregorrek herenegun jateko txartzat jotako gazta bat, ogi lehorra, eta gurinez eta gatzez ikurtzitako ogia. Horiez guztiez gain itxuraz betiko Gregorrentzat zen katiluan ura bota zuen, eta fintasunez Gregorrek bere aurrean ez zuela jango jakinda. Lehenbaileen alde egin eta giltzak itxi zuen atea. Gregor kontura zerin nahi bezain eroso jar zitekeela. Gregorren zangoak bizi-bizi joan ziren janaritara.